Haupa, Eugeni, zer moduz? Anotazu. Ikaragarri ondo, oso pozik. Bueno, lehenik eta behin, mila esker eta nire ilusioa handia egiten zira zure elkarrizketatzea. Begira, niri ere ilusio handia egiten dit Eugeni, zure YouTubeko kanalera etortzea, ze ikusiet jende oso garrantzitsua ari zarela elkarrizketatzen, osaken eretzako ere plazera handia da, hemen zurekin izatea. Julen Tolosakoa. Tolosarra hori da. Okek zuenago, Bai. Euskadi idazkiak azizina. Bai. Ganean. Hasi nintzen praktiketan Euskadi irratian, ze ikasketak bukatzen ari nintzela praktikak egiteko aukera eman ziguten, eta hasi nintzen Euskadi irratian praktiketan, eta praktikak bukatu eta berehala lanean hasi nintzen Gaztea irratian. Bueno, ikasketa kalkulta, zer ikasten nu. Ikasi nuen Bilboko, Leioako Unibertsitatean, Euskal Herriko Unibertsitatean, ikus-entzunezko komunikazioa. Badakizu zergatik, izena gustatzen zitzaidalako asko. Ikus-entzunezko komunikazioa. Soñaste, ¿no? Como algo importante. Bai, da, ostra, ze ikasen du zure semeak? Ikus-entzunezko komunikazioa. Eta horregatik aukeratu nuen. Eta postiuk. Bai, ikasitakoagatik baino gehiago Bilbon bizitakoagatik. Ze lagunekin bizi nintzen, etxe batean, eta horrela ere, unibertsitateaz gain gauza asko ikasten dira, eta oso esperientzia aberasgarria izan zen. Eta lehenengo alduz etxetikapo no bere buruan jabe. Eta zaindu behar duzu zure burua, eta aldameneko pixka bat ere bai, eta ikasten duzu bizitzen. Etxetik kanpora. Egia da ni gero aste bukaera ero gurasoen etxera bueltatzen nintzela, ze gurasoen etxean bezain ondo ez da inon jaten. Baina gauza asko ikasi nituen Bilboko 4 urte haietan. Jola, ze urtetaz ayudaba multiko gaur. Zehazki esango dizut, Bilbora joan nintzen 2008an, 18 urte nituela, duela 10 urteia, eta 2012an amaitu nuen karrera. Eta ordurakoia lanean, irratian. Idatzia azazinen, baina hueluk ez dezu bukatu. Eta ez daukat gainera oraindik bukatzeko batere asmorik. Hori da, iten dioa. Hori da asmoa. Urten luzez, irratian eta aldera telebistan, eta uzten diguten lekuan aritzea egin. Idaitzian postik. Bai, pena bakarra daukat. Pena bakarra, min bakarra daukat irratian. Eta hori da guk goizetako saioa egiten dugunez, goizeko posterrietan zekio eman. Eta hori da gutxi gora bera oso goiz. Baina hori kenduta bestela ikaragarri gustora. Daukagu oso talde politia, Dida izeneko saioa egiten dugu, eta importantena da oso ondo pasatzen dugula gure programa egiten. Bueno, saltezketik baiten nongoia. Bai. Dida izen. Bai. Gutako. Telebistara. Bai. Aldaketa, kanpotik ez diruzi horako aldaketa, baina ondo esatuta dago idazia bakarrik entzunen. Bai, eta oso lenguaia diferenteak dira, irratikoa eta telebistakoa. Egia da ni ahalegintzen naizela irratian eta telebistan persona bera izaten. Baina irratian gauza batzuk kontrolatu behar dituzu eta telebistan askoz ere gehiago. Orduan gutarrak niretzako izan zen, eskola handi bat, ezta? Ikasteko telebista zer den eta telebistak barrutik nola funtzionatzen duen eta nola egin behar den telebista. Gutako, 2 urtez. 3 urtez egin genuen. Eta egin genituenik ez da gizemate edizio. 1, 2, 3, 4, gero high school ere egin genuen ikastetxetan, eta gero 5 eta 3 bider 2 eta pila bat, 3 urtetan. Eta Ezkontza bat ere izan genuen. Nik uste gutarraken, denbora ere izan dugu eta ia denetarik egin dugu. Kanpina Txurrurekin, gutarra kanpinean, egia da, gutarrei festa, gutar gauza asko egin ditugu. Eta asko hemen ditu ezkeren. Bai, esan dizudan bezala, telebistari buruz ikasteko edo, eta gero batez ere jende asko ezagutzeko. 3 urtetan, telebistan gure taldean, ekipoan esan nahi dut, jende asko ibili da,
eta lehiakideak eta ere 100 bat pasa dira eta bakoitzak dauka bere bizipena kontatzeko eta oso aberasgarria izan da zentzu hortan. Oango gogatzen zela, zuetzen urte beten kanpainara. Baita ere, guk ere urte zarretako kanpaiak ere eman genitu. Bez, eske esan dizut, 3 urtetan ia dena egin dugu. Bai. Zuetzen zela, como Julen novedad, Julen haueteko. Hori da. Nire agindu egiten zidaten eta ia dena oso gustora egin. Agindutakoa konplitu bat dela bentsat. Eta guai, gure kaisa. Eta orain gure kaixan, familian esango dugu. Gure kaixan, bueno, besteak beste anaia daukat aldamenean, Antxon, horri ere noizbait egin beharko zen nioke elkarrizketa bat egin. Esango dio. Proposa jozu, eta berak ere onartuko dizu seguro. Eta guai, gure kaisa. Hori da, eta gure kaixan ja telebista zertxo bait ikasi dugunez, eta zertxo bait badakigunez, orain ari gara saioa egiten askoz ere lasaiago. Eta ari gara batez ere disfrutatzen, eta etortzen den jendea ezagutu, eta elkarrizketa, nire ustez interesgarriak ari dira ateratzen, eta gauza oso politiari egiten. Eta kultura ere bai, euskal kultura nola bai, irekitzeko edo... Edo bentsat ezagutzera emateko, zabaltzeko, hitz egiteko horri buruz ez da. Ekarri ditugu aktoreak, musikariak, artistak, orokorrean, eta kirolariak, eta ezaguna direnak, eta igual hain ezagunak ez direnak ere jarri nahi izan ditugu pantalla aurrean, jendearen gana iritsi ahal izateko ez da. Azuken gauzaikoa, telebistazkako, tolosamaitan, egian, txaranga ezagun batean zaudez. Kontatuko dizu sekretu bat. Bota. Txaranga ezagun batean ez bi txarangatan aritzen gara. Bomberenea txaranga hori asko ezagutzen duzu zuzurri iritz eta porrotxekin asko bakoitzen dutelako. Eta gero daukagu guk lagunon artean beste txaranga bat, izena duena Jainekin. Beraz, inoiz herriko edo auzoko festetan txaranga bat beharko bazenu, Jainekin da gure txarangaren izena. Deituko duzuet. Sin falta zure deiaren zein izango gara. Eta nio bai bukatzeko sorpresa bat. Bai? Sorpresa daukazu beretzat? Ez dezu imaginatuko ezer, asike prestatu. Nire musika asko gustatzen zen. Eta badago talde bat, laukote bat, Demo de Cuartet. Demo de Cuartet. Eta el videoklip bat egin zenuten zu bergaiekin abesten. Ikusiko dugu. Ikusiko dugu berriz. Ikusiko dugu. Ez dira betiko garaionenak azken finean gizaki utxa gara Barearen ostean datorrek aitza Uda berririk ez guretzat Denborak aurrera eten gabia Ta orain ezin jautsi izan ginana Rutinaren morroiak bihurtu gara Maitialen baino lehen aska gaitezan Bai, zindagizut, ez dizula inoiz gezurrik esanetan Zaude zigur, ezin izango zaitu galaztu inoiz Aitortzen dut, izan zarela ene bizitzaren onena Baina orain, maitialen baino lehen Aska gaitezan Zan, zararam, aska gaitezan
Zam, zararam, zam, zaram. Bai, zindarizu, ez dizudala inoiz gezurrik esan eta zaude ziur, ezin izango zaitu dalaztu inoiz. Aitortzen dut, izan zarela ene bizitzaren onena, baina orain, maitiaren bainoren, Aska gaitezan